Etxez-etxeko bilketa zerbitzua hasiera batetan Zuhatzarte eta Neguriko guneetan jarriko da abian, biztanleriaren dentsitate urriko guneak izateagatik eta bertan dauden eraikinen baldintzagatik azterlan bat egin ondoren. Sistema horrek birziklatze tasak handiagotuko ditu eta bide publikoaren itxura hobetuko du. Bilketa egutegi bat ezarriko da eta jabeen erkidego bakoitzarekin toki bat adostuko da zatiketa bakoitzari dagozkion hondakinak botatzeko. Ukitutako finkentzako erosotasun bat da. Izan ere, hondakinak atari bakoitzean bilduko dira. Hiriburu askotan ondo funtzionatzen duen bilketa sistema koordinatze aldera, ukitutako guneetan bizi diren herritarrekin bilerak egingo dira. Halaber, herritar horiek telefono zenbaki bat daukate eskuarri kontsultak egiteko edo zalantzak argitzeko. 900-102-716 zenbakia hain zuzen. Gure erronka 2022 urtean gaikako berizketa eta bilketa osoaren 50%era heltzea da. Zure laguntza ezinbestekoa da.